Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Ni, Berlandowski naiz. Gaurko egunean Harry Potter eta sorgindutako harriari buruz hitz egingo dizuet. Zergatik aukeratu dudan liburu hau? Ba, ni Harry Potter ez udalako batez ere gustoko. Bai zera. Zerkontatzen duen jakin nahi, laburtuko dizuet. Harry Potterren aitak hilda daude, horregatik txikitatik bere izeba osabekin bizi izan behar du. Amaika urte betetzean, arti bat dela esaten iote, eta hastien ikastetxera joan behar da magia guztia ikastera. Liburu hau J.K. Rowlingek idatzia da. Marrazkia Dolores Aderainok egin du. Eta Salamandra argitaratu du. Liburu hau 1979 horri ditu. Eta guazte, liburu bari ematen diodan puntuazioari. Hiru puntu ematen dizkio pertsonaien gantik. Ikaragarri errealistak dira eta asko konektatu dut beraiekin. Hermione, Harry, Ron, beste hiru puntu ematen dizkio batore. Ikaragarri onak baitira eta asko hartzen dituztela. Beste hiru puntu ematen dizkion historia ikaragarriuna Marta. Eta beste puntu bat ematen diot munduko tipururik onena delako. Beraz, orain di, lura birakutzi ez baduzu, zertan sabiltza, ez galdu denbora gehiago. Magiaren munduan bidaiatu eta ikaragarrizko aventurak bizi. Mesedez, irakurri, eh? Hau izan da guztia, espero dut zuen gustoko izatea, like handi bat jarri mesedez, eta agur!